Hobeago bizitzeko, Hamaika bere irtenbideak ezagutzera gonbidatzen zaitu. Altzari, dekorazio eta berritze lanetan. Hamaika, Ama Guadalupekoa traineraren alde. Kaixo, gaur Ziagoga programako 5. saia dugu eta San Miguel Ligan geldialdia egon denez aprobetxatuz, 2. traineruko 2 veteranoekin hitz egiteko aprobetxatu dugu. Borja Jorge eta Iker Maizkorrena. Kaixo, Borja. Kaixo. Kaixo. Lehenengo, asteburuko 2 estropa komentatuko ditugu, larunbatekoa Plentzian eta igandian Bilbon. Zu, Borja, zurekin hasiko gara. Batu esan da nola ikusi nuen batez ere larunbateko estropa txar hori? Bueno, larunbateko estropa hortan berotzera bai atera ginen eta ikusi nuen itxaso pixka txarra zegoela kanpoan eta lare igual pixka beldurrakin atera ginen, ez dakit, gero estropan zehar kale ginen nuen pixka. Nire aldetikan ikusita, gero igual Ikerrek beste zehoz esango dizue, baina... Zuz, Iker? Bai, bueno, egia esan ekipo nahiko gaztiak era eta nik ez dakit. Igual konfiantza falta edo ez dakit ze pasatu zen, kriston olatu zauden alde guztitetik eta nik uste pixko turdurire jarri ginela eta ez zen estropada onateri. Bai, gero entrenatzeekin komentatzen ibili ginen eta Sanson ja hasieratik ikusten zela gaizki ibili ginela. Gero igandian beste estropada eduki genuen Ibaian izan zena, ja hor 2. postua lortu genuen eta nola ikusi zen zuk hori, Borja? Bai gero ja igandekoa bai berotzea ja beste gogo batzekin juinan ara, ez? Pixka gara morrotuak larunbatekoa ikusi ondoren, bai berotze momentuan, bai estropa momentuan, beste jarrera batekin eta beste gogo batzukin, ez? Eta nire aldetik anbintzat kriston estropa egin genuen. Igual pekatu genuen oso fuerte eta ginala, eta igual horrek azkeneko momentuan estropa buru izan ginen hasieran, baina gero hori azkeneko momentuan sartu intziren, eta igual hor galdu genuen pixkat estropa, ez? Baina, bueno, nire aldetik bintzat oso gustora ditu ginen igandian, eta bintzat asteburuari buelta eman genion hor. Bai. Iker, asteburu honetan etxeko estropa dugu igandian, larun batean dugu Mundakakoa eta igandian etxekoa. Nola afrontatzen duzuzuk asteburu honetako 2 estropada? Ez dakit, lehenbizi larun batekoa Mundakan, hor atope atoriko gala, ikusiko dugu nola tetzen den. Eta gero igandien ondarribin itxeko izanik, irabaztera ateriko gara. Ez dakit ze gertatuko den, baina atope ateri eta irabaztera. Zu, Borja, daramatzazu bastante urte hemen, etxeko estropada bakizu beti espezialak izaten direla, ez? Bai, normalian etxeko estropadan beti beste puntu bat hor bauzu motivazio aldetiko ez dakit, eta aurten hona eukitzen hasi ibili gara eta orduan bintzat gogoarekin aterako gara eta alde nobeto egitea bintzat. Bai. Zu ustakitzen bat urte daramatzazu patroi bezala, kluben zemagarren urtea dago? Senior bezala 7 urte daramat, eta gero bestela bindeten 2 kadete eta 2 juveniletan. Nola hasi zinen zu? Suposatzu eta ziren timonel bezala ibiliko zinela eta... Arraunari guzti bezala guztik futbolan ginen eta antxarra ginen eta arraunen probatzatu horren nintzen, txikia nintzen, oso fina eta hasieran timonen hasi nintzen nire mailakoekin, gero juvenilekin eta Mikelek esan ziren egun batian bebekin seniorrekin hasteko timonen modun, eta alare ere neguan ibiltzen nintzen 2. trainerakin entrenamentutan ibiltzen, eta nire lehenengo orain dela 7 urte hasi nintzela 2. traineroakin lehenengo denboraldia egiten. Ondo. Iker, zu baita hasi zinen berandugo arraunean, zera zunbilekoa. Nola hasi zinen eta zeratik hasi zinen hain berandu?
Bueno, berando, 26 urteekin hasi nintzen, ez dakit, telebistan ikusten nuen, eta beti gustatu egiten ziren, baina ez nakin ze doze egin bartzen, arrauen hasteko edo ze. Eta egun batein ondarra biratorri nintzen, jendeari galdetu nion, kluba nuntzen, eta hori, gerentekin solastun edo hortakin, eta hasteko. Eta urrengo egunin ja sinitzen arraunin 2009an. Bilek zirate traineruko veteranoenak edo esperientzia gehien daukazutenak, nola dara mazu, Ondo, nire aldetik behintzat oso ondo. Horten, hori, adina asko jetxin da, eta gazte asko sartu dire, eta nire aldetik diferentzia ez daun hain ondila, eta talde oso hona dugu, konjunto oso hona eta ambiente oso hona. Iker, Borja baina urte bat gehiago dituzu, eta nola? Nik 30 urte batut, batzuk 18, 19 urte, ni veteranu naiz, baina, ondo. Talde hona dugu, jende gaztea nik uste hona aldu den, eta bai, ondo. Hemendik aurrera, asteburu bi estropa edukitzen hasiko gara, orain arte batuten edukitzen genuen estropa bakarrik. Uste uzute, hemendik aurrera batzuei hasiko digula faktura pasatzen asteburu bi estropa edukitzea. Batez ere gu esolako talde baten ez ditulo aldeak eta gehiegi, eta uste duzute luzia ingo zeigula? Nire aldetikan petxatzet eskerala oso talde fuertia, baina ere oain arte aldaketak eta rotazioak egiten ibili garela, eta orduan oain bi estropa asteburu izanik aldaketak egiten eta luzia ez zaigola egingo, eta gainera ez dela naberiutuko hainbeste larun batetik igandako aldaketa horiek. Pentsatzen dut beste taldek igual bloke bat lantzen ibili dela o bloke batekin oain aldaketa horiek egiten asterakoan diferentzia gehiago nabarituko dutela. Pentsatzen dut, Bai, espero duzu behintzat, baita. Zu, Iker? Nik espero dut San Pedro eta Arkoteri eta okeri faktura gehiago pasatzea ez. Nik uste guk rotatzen eta ondo ibili gara, eta hori, nik uste San Pedro eta faktura gehiago igual pasatuko dio. Espero dugu. Orain arte ditugu 7 estropada eta 6 punto, bigarren Guasligan 6 puntora. Uste zute orain gelditzen 8 estropadetako diferentzia handia dela? Diferentzia nabarmena da, baina alare guk larun baten kale egin genuen, eta hor 5 puntu galdu genitun, beste faktore bat dago, beste norbaiteko San Pedro kasu honetan, ere kale itia montu batean, eta hor beste 4-3 puntu galtzia, eta borrokan berri sartzia, baina, oaingoz hilali gardila falta da, así que denetik pasa daiteke. Guk ez faiatzia eta bestiak alduten gehiena faiatzea. Borja granduna, ez guk 2 estropada txarren txeko, 5. eta 6. guri pasatu egon bezala San Pedro ere pasatzen zailo, ez? Zaila dago, baina espero dugu San Pedro faiatzea. Gu aste hontarako ez dugu prestatu bideorik beste programa bukaeretan prestatu ditugun bezala, baina hurrengo asteko bukaeran txeko estropa izan ondoren prestatuko dugu beste programa bat eta egon gora berriz. Mila esker eta beste bat arte.